neskak eta mutilak, handiak zein txikiak, argalak, potoloak, lotxatiak eta kopetadunak. Abentura divertigarri bat bizi nahi alduzue. Guazen baitasora! Orduan, ez geratu horrexerita adiskideok. Igo zaitezte Tortolikara eta etorri gurekin abentura harrigarri honetara. Txirri, mirri eta txiribitonekin. Laster, aurrek debekatuta izango dute jolastea, kantatzea, barretan egar egitea, orduzkapo jatea eta ametsak egitea. Etzaien musurik emango, gizateria salbatuko dugu. Eitzinazak! Txiribito! Paiazokeria! Abenduaren bitik aurrera zine aretoetan.